ikusi eta aztertu ditugu bada kameraren ohiko mugimenduak. Dena dela kapitulu hau bukatu aurretik eta labur labur ikusitako kontzepturik garrantzitsuenak birpasatuko ditugu. Kameraren mugimendu orok zergati dramatiko bati erantzun behar dio. Artualdi erakargarrienak kamera leunkie eta gorabera gabeko lastertasunean mugitzen denean lortzen dira lastertasuna bizkortu edo geldotu egin behar dugunean, aldaketa bortitzi gabe egin behar dugu. Kameraren mugimendua beti filmatzen ari garen aktorearen edo objektuaren lastertasunaren araberakoa izango da. Mugimendua egoera dramatiko berri bat nabarmentzeko erabiltzen badugu, bere lastertasuna eskenaren, beraren eta aktoreen interpretazioaren araberakoa izango da. Kameraren mugimendu batez hartutako planoak, osaera orekatua duten irudiez hasi eta bukatu behar du. Kameraren erdigunea geldirik dagoela, Goitik behera eta betik gora, ezker eskuin eta eskuin ezker, edo biak nahaztuz diagonaleetan egiten diren mugimenduak panoramikak dira. Panoramikak dekoratu bat erakusteko, pertsonaiak aurkezteko edota antzezpenean pertsonaiei edo objektuei jarraitzeko egiten dira. Kamera ibilgailu baten gainean jarrita, aurrera naiz atzera mugituz hartutako mugimenduei traveling deritze. Travelinga pertsonaiei jarraitzeko, bi toki lotzeko, pertsonaietako bat nabarmentzeko eta horrelakoetarako erabiltzen da. Garabia kamera mugimendu bertikalak eta arku erakoak egiteko abagunea eskaintzen duen tramankulua da. garabia mugimendu arruntak eta errazak egiteko eta baita eskena tokia ustekabeko tokietatik erakusteko erabiltzen da. Zuma izen bereko objektiboa erabiliz lortzen den kamera mugimendua da. Objektibo honek foku aldakorra dauka eta hartualdi berean aldatzeko abagunea eskaintzen du. Plano finkoak arazori gabe munta daitezke mugimenduren baten bidez filmatutakoen ondo ondoan, bai aurrean, bai atzean. Ekintzaren ardatza erabakitzeak eta triangeluaren funtsa ezartzeak emango digute soluzioa. Ikusi duzuen bezala, kamera mugimenduek indarra ematen diote ikusentzunezkoari, baina mugimendu hauek esfortzua handia eskatzen dute. Etzazuea aztu, zuen filmazioen plangintzak prestatzerakoan. Aio eta hurrengo arte.